Kaixo, ongi etorri, estimegunera, hemen La Perreran, zelan ditzen zara? Eskerrik asko, ni Leiro Leanaz, Deustuko Unibertsitatetik nator, Ingenieritza Fakultatetik, así que gaurko egunean gauza hemen, bertatik pasatzen diren gazte danei, bertan dekogun aukera danak azalduten. Azaltzen bakarrik, ez ari etorri proiektu bategaz, ez ezer? Ez, proiektu pila badeko guz, bai, igual onara ekarteko pisutsuak diez, mugitzeko eta hobeto unibertsitatera etortea, bai, gaurko gunean gauz bideo bat txuegaz ere azalduten zelan ikasten dan ingenieritzan kasuen, estemen kasuen gure unibertsitatean, eta ze titulazio deko guzan azalduten, hori bai. Eta zezara irakaslia? Ez, komunikazioko ardura duenenaz. No. Ingenieritza fakultatien bai. Eta zelan ikusten zu gaur eguneko gazteen talentue? Estime talentue? Eurek zelan etorten dien edo ze aukera dekien? Ze aukera dekien? Bai, aukeran inguruen ikuste dut, eta datuek ere hor dauz, badau, bretxa, gaztela esan dena, ez? Bretxa handi bete enpresek dekien behar izan horregaz, eta esteme ikasketetan sartuten dien gazteen artean. Ikuspuntu horretatik aukera pilo bat dekie, gure kasuen gainera, ez dakit, 98an gitxi gora bera daue enpleagarritasun tasa, eta ikusten duguna da, geroz eta jende gehiago jubilatzen ari dela teknologia munduen, teknologiak ere oso harin egiten dauela aurrera, eta geroz eta lanpostu gehiago sortuten diezela ikuspegi horretatik, eta azkenean egia da aukera asko dauzela, ez? Enplegu asko sortzen ari diez, eta gazteek aukera mila izango da direla. Eta ze ingenieritza deko zuez? Badauzea, zazpi bat ingenieritza bai. Egu lan minimizetzaren arlotan banatuten doguz, badauz post ikasketa arlo ingenieritzan munduen, gure kasuen sartu gaz ja zuzenan ere osasun arloan ingenieritzan inguruen, biomedikoagaz, badeko ingenieritza matematikoa bere, arlo industrialak, klasikoak dienak, arlo digitalean ez bakarrik informatika edo bideojokoak, bai bere sartu gazoin, intaraia urte batzuk, datuen zientziagaz eta adimen artifizialagaz, gure ingurua ere aurrerak egiten dagoelako kasu horietan. Eta zure uste zein izango zen ingenieritza hoberena, gaur egun? Ni horrez nazartuko ez, nik uste dut ere pertsonen guztuetan doi ezela, eta esan dutzut gure kasuen enpleagarritasun tasa oso altua dela. Egia da, geroz eta digitalizatu dauela dana, arlo digitalak euneko enpleagarritasun izango dauela seguramente, bai, egia ezin dut esan eta ezin dut baloreak endu beste titulazio berez, azkenean industria gure, Euskadiko industria mundua oso potentea dalako, eta nik uste dut aukera asko ematen duzu. Eta zeinetara puntetan da jente gizenak? Egia da, ez dakite potentea dienak edo modan dauzenak diela osasun arloagaz lotuta dauzen ingenieritzak, hori ingenieritza biomedikoa, eta adimen artifiziala dekien titulazioak ere oso eskaera handia dekiela. Inteligencia artificial, business data, bai. Eta gitxienak? Nik uste, ez dakit, ezin dut esan ez dakit dalako, depende, bebai bada ziklikoa, depende interesak, urte baten ikusten dozuz gauza bat, eta bestean beste gauza batzuk. Oin adibidez, mekanikak ere, potentzia hartuten ari da, orduan ez dakigu, depende urtea ere. Ja, depende, ziklikoa da. Bai. Eskerrik asko etortzi gaitzik, eta ondo pase. Bai, eskerrik asko. Eskerrik asko.